Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jarda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokaz pitaz Egunon denoi, bai, gaurkoan, ez den naiz nahastu, Jose Mari, gaurkoan egunon, berriz ere goizez grabatzen ari gara, munduko kopako laugarren saioa kasu honetan, uztailaren laua, hasteko Jose Mari, egunon, zer moduz hasi da uztaila? Egunon, Josu. Bueno, hasi dugu. Akaso aurreko asteko beroak eta gaindituta, ze hobeto, lasaiago egon gaitezke behintzat, hemen, euri pixka ere ikusi dugu egun hauetan, haize bolada txiki batzuk, bueno, eskertzen dira ere, ez? Ni eguraldi onaren aldekoa naiz, baina bero gehiagizko beroa, ja, astune egiten zaiz, baina, bueno, ondo. Eta, bueno, ez dela, mundialari dagokionez ere jarraitzen dugu, partidoak ikusi eta ikusi, alditugunak, goizeko lauetakoak akaso pixka bat gehiago gustatzen zaizkit, edo ez ditut apenas ikusten, baina bai, eta ondo, primeran, egia esan orain ja final zortzirenetan sartuko gara, eta gogotsu, ja, mundiala bere fase interesgarrienan sartuko baita. Zu, Jose Mari, gautxori bat zara, beti izan zara, eta beraz pentsa, zuri goizeko 3:30 edo lauetan diren partida horiek ikustea kostatzen bazaizu, pentsa, gainontzeko hori, niri dagoeneko gaueko 12 partidak ikustea kostatzen zait, baina, bueno, saiatzen gara horiek ere modu batean ala bestean jarraitzen, eta aipatu duzun moduan, azken saioa multzokako faseak amaitu baino lehenago egin genuen, eta azken astean milaka partida izan ditugu, final 16-renetako partidak, gaur bertan amaitu dira, gaur goizaldean, Kolombia eta Ganaren arteko partida horrekin, eta Bai. gaur arratsaldean bertan, arratsaldeko 7:00-etan, final 8-renak hasiko dira, baina ondo baderitzozu, final 8-renak errepasatu aurretik, goazen lehenago, final 16-renetan, gertatu den guztia pixka bat errepasatzera. Multzokako fasei dagokienez, aipatu genuen Turkia guretzako atxekabe handi bat izan zela, bigarren jardunaldian dagoeneko kanpoan geratu zen, baina Mhm. horrez gain, Uruguai eta Hego Korea bezalako taldeak multzokako fasean kanpoan geratzean, niretzako ezusteko handia izan da, eta bi herrialde hauetan giroa ez da onena izan azken egunetan, ikusi genuen esaterako Hego Koreako hautatzailea Hego Koreara itzuli zen momentu horretan, ez zutela bereziki ondo hartu, harrera ez zela onena izan, irain eta txistu artean hartu zuten, eta Hon Myung-bo hautatzaileak dimisioa aurkeztu du. Asiako selekzioen papera momentuz Jose Mari ez da onena izaten ari, denak kanpoan geratu baitira dagoeneko. Bai, lehen jardunaldian sorpresa bezala edo jarri zuen, asteasuko aztia, eta Bai? hortikan, ez dakit, saioa entzungo zuen, gehiegi sinistu zuen, eta hortik aurrera, zuzenan bera etorri zen ere, Lopetegiren Katar, eta nahiko itxura kaskarra emanez, urrengo bi partioetan, egia da lehenengo partidoko itxura Bai. etzela txarra izan, baina, bai, eta egia da, ez dakagula talde suitzarrik. Suitzarrik, barkatu, eta Katarreko tako zuen, eta partida hori, eta ez dugula talde asiarrik urrengo fasean, eta egia esan, digarri izan da, ez? Ego Korea behintzat bazegoen deituta lehenengo fasea aixi pasatzera, eta hirugarren gelitu, kanpoan gelitu zen, Katar ere, bi partio galduta, azken bi partio galduta kanpoan gelitu da, Katar nahiko Japoni, zatar, ez? Esango genuke. bai, Japoniak bai pasa zuela
bigarren bezala lehen fasea, baina gero nahiko partio txukun Bai. egiteaz ala ere, baina ala ere Brasilek kanpoan gelutzi zuen, Brasilek bigarren zatien esango nuke pixka bat azeleradorea zapaldu zuela eta azkenean Mhm. partida irabaztea lortu zuela, naiz eta azken minutuan izan zen. Gero ere Iranek, bueno, nahiko eta itxura duina eman duen, hirugarren bezala ere ez du pasatzea lortu. Mhm. Saudi Arabiak Cabo Verderen kontra berdin du eta gero ere kanpoan gelditu zen azken bezala. Cabo Verde gero hitz egingo dugu, mundial bikaina egin dute Cabo Verdekoek. Irakek ere, bueno, ez dakit esperotakoa edo akaso ez teorik egin espero zen, baina 0 puntu egin ditu, Bai. 12 gol jasota, eta Jordaniak antzeko zehazte, 0 puntu egin ditu, nahiz eta akaso itxura pixkat duinago eman duen Irak baino, eta Uzbekistan, Fabio Cannavaroren Uzbekistan, ere berdin, 0 punturekin, eta 11 gol jaso ditu. Hiru partidoetan, beraz hori, egia esan, Asia Arnaldik, nik zehose gehiago espero nuen, batez ere akaso Hego Korea edo Saudi Arabia ere sailkatzea espero nituen, baina bai, Asiar, ez da Asiarren mundiala izan 2026ko hau ez. Halaxe da, Asiarrentzat ez da munduko koparik onena izan, baina beste talde batzuk aurrera egin dute, eta horixe bera, errepasatuko dugu. Mhm. Final amaseirenei dagokienez, ezusteko batzuk izan ditugu, eta goazen pixka bat ordenean aztertzera, lehen partida honetan, final amaseirenetako lehen partida honetan, ezusteko handi bat izan genuen, Alemania eta Paraguairen arteko partida ura bana amaitu zen, eta penaltietan Hego Amerikako taldea sailkatu zen, mentzako ezusteko handia da Paraguairen garaipen hau. Kontuan izan da gainera nola hasi zuen munduko kopa, estatu batuen Bai, aurka oso itxura txarra eman zuen, baina beti gora datorren talde bat da, oso ondo lehiatu zen Alemaniaren aurka, eta, bueno, penaltietan aurrera egin zuen, eta ea, final zortzirenetan Frantziaren aurka, gaur bertan jokatzen den partida horretan, gaueko 11etan, zer egin dezakeen, ez? bai, ikusi da, bueno, ez dela oso talde, bueno, bereziki futbolistikoki kaso sendoa, baina borroka asko egiten duen taldea da, ikusi zen lehenengo jardunaldian ez, baina ikusi zen bigarrenan Turkiari nola irabazi zion, goiztiar bat sartzen, 10ekin jokatu zuen ia partida zati handi bat, e, garaipen hartu zuen, eta bueno, horrekoan Alemanianen kontra ere, gol egin zuen Encysok, gero egia da Alemaniak berrintzea lortu zuela, baina bueno, gero ere behin eta berriz saiatu zen Alemania, Paraguaik ondo defenditu zuen, eta naiz eta, bueno, luzapenean egon zen gola akaso pixka bat polemikoa, Alemaniarrak asko kexatu direla, atezainari falta dirazten dirako kornerratean epaileak, baina bueno, nire ustez ondo adierazita, baina bueno, hori beste jadiak bere aritzen du, baina bueno, Paraguaik jarraitu zuen, aguantatzen Alemaniaren erasoak, egia esan eraso gutxi egin zituen Paraguai, baina gero penaltietan, gizu, penaltiak bota egin behar dira, ondo bota behar dira, ikusi ziren Alemaniakoak azken penaltia botatzeko ere asko ez direla ausartu, beraz joara tanta zentrala jomar izan zen penaltia botatzera, bere futbol ibilbideko lehen penaltia, eta Lehen eta azkena, ziurreski. bai, abaltzizketara bidali zuen baloia, eta gero, Paraguaik azkenean, garaipena, eta bueno, merezitakoa da ez, baina garaipena lortu zuen, eta sorpresa, eta final zortzirenetara joango da, eta hor bai, aukiko dituela arazoak pentsatzen dut Frantziaren kontra, baina ikusi beharko da. Mhm. Alemaniaren kasuan ez da gauza berria, munduko kopa honetan erakutsi duen itxura hau. Azkeneko urteetan esango nuke munduko txapeldun izan zenetik taldea ezinean dabilela, eta dirudienez orain Nagelsmann kanpora joango da, eta bere ordezkoa Jurgen Klopp izan daiteke, hasi omen dira Hori diote, lehen bai. negoziaketekin. Ikusteke oraindik, baina munduko kopa honen hasieratik oso gutxi gustatu zaidan talde bat izan da. Lehen partida horretan Kurasaoren aurka lehen zati oso txarra egin zuen, eta bigarren Hmm. zatian bai hobetu zuen, baina ondoren ere Ekuadorren aurkako partida ikusi nuen, eta oso hotz geratu nintzen Alemaniarekin. Pentsatzen nuen Paraguairen aurka irabazteko gai izango zela, baina gauza asko falta zaizkio talde honi, eta Jurgen Klopp bada hautatzaile berria, zerbait berria ekarri ezakeen. Final zortzirenetan, aipatu dugu moduan, Frantzia izango du aurkari moduan Paraguaik, Frantziak 3-0 menderatu zuen Suedia,
eta ea nor den gai Frantzia hau geratzeko, aurrean dituen mustro horiekin, Olise, Mbappe, Dembele eta konpainia, iruditzen zait oso zaila izango dela Frantzia menderatzea, baina, ea, gaueko 11etan jokatzen den partida honetan, Paraguaik zerbait egin dezakeen. Goazen pixka bat gehiago repasatzera, Hego Afrikak Kanadaren aurka azken momentuan utxeta bat galdu zuen, hauen niretzako ezusteko bat izan da ez, Hego Afrika hurrengo fasera pasatzea, Bai, lehen partidan bereziki Mexikoren aurka izan zuen partida hartan, pentsatzen nuen ziur aski munduko kopa honetako talderik txarrena izan zitekeela Hego Afrika, baina ondoren Hego Korearen aurka ere irabazi zuen eta azkenean merezita pasatzen hurrengo fasera, Kanadaren aurka ere lehiatu zen, azken minutura arte horri ibili zen, baina etxekoek azken unean gola sartu zuten eta Marokoren aurka jokatuko dute gaur bertan jokatzen den final zortzirenetako lehen partida arratsaldeko 7:00. Ez dakit zer espero duzun Kanada eta Marokoren arteko partida honetatik. bueno, akaso jendeak Maroko favorito, oso favorito bezala ikusiko du, baina egia da, Kanadak aurreko agian Hego Afrikaren kontra partidua eskaxa egin zuen, eta ez zuen berezik itxura ona eman, baina lehen fasean, batez ere lehen bi partidetan oso itxura ona ematetik zetorren. Beraz, bueno, nik pentsatzen dut bai bere Maroko akaso favoritoa dela, baina partida oso lehiatua espero dut. Kanadak erakutsi du joko ona egiten duela, jokari ona dituela, badirudi bere izarra edo Alfonso Davies aurrekoan ja minutu batzuk ukitzituan, beraz akaso gaur titularra izateko gongo da. Eta, orduan, bueno, oso partidu irekia espero dut. Kanada gaina etxean jokatzen du, Mhm. final zortzirena dira, azken hor biek presioa badaukate. Beraz, zenitzak ausartuko esatera Maroko oso favoritoa dela, baina ikusi nahiko nuke, partidu ikusi nahi dut, egia esan oso partidu irekia espero dut, Kanada itxura ona eman dit, naiz eta Hego Afrikaren kontra sufrituta irabazi zuen. Beraz, bueno, nik esango dizut, Marokok irabaziko duela, baina majo sufrituta hori da nire pronostikoa. Hortxe pronostikoa. Marokoren kasuan final amaseirenetan Herbereak kanporatu zituen. Beste behin, Mm, Herbereak kanpoan geratu da penalti jaurtiketetan. 2000 eta bai, 10 urteaz geroztik munduko kopa guztietan kanporatua izan da penaltietan. Beti lehiatzen den talde bat da, baina sentsazioa da beti falta zaiola zerbait, Marokoren aurka ere hortxe ibilitzen lehian, baina esan bezala, azkenean kanpoan geratu da, eta Kumanen taldea, ez dakit zer esan, baina kritika exente jaso ditu kasu honetan Kumanek. bai, gainera, bueno, bazirudien Herbereak ez dakit, garaipena lortuko zuela, akaso Maroko aukera aldetik zeo zer gehiago izaten ari zen, baina partida, baina hogeita bost minutu falta zirenean, Gakpok gola egin zuen. Eta azkenean partidan ondarrean, 81. minutuan berdin zuen Isa Diopek, eta azkenean gero luzapenean ezer gertatu ostean, penaltitara iritsi ziren. Eta, bueno, Herbereak bost penaltitik hiru huts egin zituen, beraz horrela zaila da, penaltitan partida bat irabaztea. Eta bai, hori da Herbereak ez, azkena jokari asko, badirudi pixkat ere berriro belaunaldi nahiko txukun badaukatela, baina ez dutela puso hori ematen. Eta, bueno, kalera, Herbereak, eta baita ere Ronald Koeman, bere postua utzi du, eta ea zein iristen duen Herberetako aulkira. Mhm. Kuadro beretik jarraituko dut, errepasoa egiten, hauek ziren lehenik eta behin jokatu ziren partidak, baina bueno, alde honetan elkartuko diren selekzioak direnez, Portugalen eta Kroaziaren arteko partida errepasatu dezakegu. Portugalek kasu honetan 2-1 gainditu zuen Kroazia, polemika handiko partida izan zen, gol asko balio gabetu zituzten, barra, baloiarekin ea kontaktua izan zuen ala ez, hor ere sentsorea martxan jarri zuten, Bai, baina kontua da Portugalek sufrituta, majo sufrituta 2-1 irabazi zuela, munduko kopa honetan Uzbekistanen aurkako partidaz gain, Portugal asko sufritzen ari den taldea da, baina hortxe, 2-1 gainditu zuen beti lehiakorra den Kroazia, eta final zortzirenetan
Espainia izango du aurkari moduan, Iberiar penintsulako derbia izango du kasu honetan, eta astelehenean jokatuko da gaueko 9:00. Ez dakit zer espero duzun kanporaketa honetaz. Bueno, oso ondo iristen da Espainia, kanporaketa hontara, Portugal akaso ez hain ondo, baina biak iritsi dira final zortziren, eta porrun pentsatu nahi dut Portugalek aurrera pauso bat emango duela, benetako proba bat iristen baitzaio orain, eta azkenen bare, Bitina, Joan Neves, Bruno Fernández jokari baitaz egia esan ez aurrera pauso bat espero da, beraien klubetan ikusten azte maila ematen duten, beraz selekzioan ere hori espero da ez. Aurrekoan adibidez ikusi zen, ez? Rafael Leao beti eskatzen zaiola zeoze gehiago selekzioan aurrekoan partiduan egin zuen Kroaziaren kontra Bai. eta pixka bat hori espero da ez gaintzoko jokari eraz. Gero ere badaukagu Cristiano Ronaldo 41 urterekin, ba bueno, hor da biela kritika asko jasotzen, gola bakarrik Uzbekistani egiten dizkiola, ba bueno, ere ikusi beharko da ikusi beharko da zer emateko gai den, akaso ere Espainiako defentsak sufrituko du berarekin. Beraz, bueno, nik ere partido irekia espero dut, Espainia favoritotzat emango dut oraingoz, baina ikusteko gogoz ere partido hori, eta, bueno, bai, zergatik ez, Portugalek zergatik ezingo du, ez? Sorpresa eman, edo behintzat itxura hobea eman duen partido, orain arteko partidoetan baino, eta akaso Espainia favoritoetako bat kanporatu. Mhm. Bai, nire ustez ere Portugalek zertxo bait hobetu beharko du Espainia menderatzeko, baina oso partida parekatua espero dut. Eta Espainiaren kasuan, ba, final 16etan Austria kanporatu zuen, 3-0. Zertxo Arazorik bait gabe. hobetu zuen hemen bai Luis de la Fuenteren selekzioak, eta ba, bueno, joku hobea erakutsi zuen, esan bezala, sufritu gabe pasa zuen kanporaketa hau, baina iruditzen zait Portugal oso aurkari lehiakorra izango dela, ziur aski ez da partida ikaragarri iluragarria izango, eta Portugalek ba, zementua planteatu nahiko du, oso partida ba, praktikoa egin, pragmatikoa, aukera gutxi izan ditzala aurkariak, eta, bueno, partida oso interesgarria. Beste partide daukenez, Estatu Batuak 2-0 gain dituzuen Bosnia eta Herzegovina. Momentuz, munduko kopa antolatzen ari diren hiru selekzioak oso sendo dabiltza, itxura ona emanez, bai Estatu Batuak, Kanada eta baita Mexiko ere. Ez nuen partida ikusi, kasu honetan, Bosniaren aurkako partida, baina irakurri dudanaren arabera, ba, Pochettinoren taldea sendo agertu zen. Beste munduko ezer egin gabe, baina oso sendo, eta askotan munduko kopa honetan behar dena, ez? Horrelako txapelketa handietan askotan ez duzu zure jokurik onera erakutsi behar, baizik eta aurkaria minimizatu behar duzu, eta Estatu Batuak hori egiten ari da, aurkaria asko minimizatzen ari da, eta Bosniak ez zuen apenas aukerarik izan. Beraz, final 8etan Belgika izango du aurkari, Belgikan nire ustez hemen bai ez usteko bat izan zen, kontuan izanek Seneganel aurka 2-0 galtzen hasi zela, talde Afrikarra sendo, baina 5 minututan goitik bera aldatu zen dena, eta ikusiko du, final 8etan Estatu Batuak eta Belgikaren arteko partida honetan, nik ez dut pronostiko garbirik, egia da sentsazio aldetik Estatu Batuak hobeto ari dela, baina Belgikak badakigu oso kalitate handiko jokalariak dituela, eta Senegalen aurka egin zuen moduan, ez duela behar bereziki ondo jokatzea, baizik eta, ba, bi hiru detailerekin dituen jokalariekin min asko egin dezakeela. Bai, niri Belgika eta Senegalena partio harrigarriena iruditzen zait, harrigarrienetakoa ze Senegal askoz gehiago iruditzen den, Belgika baino, baina Mhm. betikoa, partidak 80 minutu, gehi luzapena, irauten dituzte. Orduan horra gertu zen Lukaku 86an gola bat eta biko egiteko, eta 89an ere, ba, Senegaleko atezaina, ba, dio, masusta bila dela zen, eta berdinketa lortu zuen Belgikak. Eta gero azkenean luzapenean, ba, penalti inozo bat eta gero, ba, Belgikak, ere harrigarrian partida irabazi zuen. Senegal egia da, ba, multzo zail batetik zetorrela, eta Mhm. azken partida irabazi soilik sailkatu zela, ba, egia da, bost egin zizkola ireki, baina aurrekoan Senegal gehiago izan da, oso nagusi izan zela iruditzen niri behintzat, ba, azkenan kalean galitu zen. Orduan Belgika, ba, betikoa, ez, jokariak baditu,
jokoa eskaxa dauka, baina hori azkenean, bueno, Tielemans, De Bruyne, Trossard, Doku, nahiz eta Doku eta De Bruyne horrekoan aurkira azkar joan ziren, bueno, nik ere ez daukat oso pronostiko garbirik. Estatu Batuak oso ondo dator, baina Belgika, bueno, beti ditu, ez izenak, akaso hau azken mundiala izango da jokari askorentzat, Belgikako Mhm. urrezko Bai. belaunaldi hori, ez azkena ez duela ezer irabazi, baina ikusi beharko da, eta nik ere ez daukat oso pronostiko garbirik. Egia Estatu Batuak oso ondo dator, Bosnia isi irabazi zuen, Bosnia ez zion, ez du oso mundial honek egin naiz eta hurrengo fasera pasatzen lortu zen, eta beraz, egia esan bai, partido guztiak ikusteko gogoekin nakon, ze oso partido interesgarriak dira, eta Bai. Estatu Batuak eta Belgikan artekoak, nik ere ikusi nahiko nuke, ea ze gertatu daiteken, bai. Mhm. Bai, Bosniaren kasuan esango nuke jokalari gazte interesgarri asko dituela, Alai Gogovic besteak beste, baina kalitatea falta zaiola talde honi eta haientzako meritu handiko zerbait izan dela munduko kopara iristea, Italia kanporatu ostean, baina esan bezala Estatu Batuak nagusi izan zen eta final zortzirenetan izango da. Goazen kuadroaren beste aldera, kasu honetan Brasil eta Japoniaren arteko partida aztertu dezakegu. Lehen pixka bat aipatu dugu, lehen zati horretan niri Japonia ikaragarri gustatu zitzaidan, baloi gabe ez zuen bat ere sufritu eta atzealdean gehiegi sartu gabe partida kontrolatzea lortu zuen. Ondoren, baloiarekin zituen fase horietan ere asko gustatu zitzaidan, baina egia da, atsedenaldiaren ostean, Endrick sartu zela, hor Brasilek bi aurrerarekin jokatu zuen, Vinicius gehiago joan zen hegalera, eta hor bai, Japonia atzean sartu zen haien atetik oso oso gertu, esango nuke Brasilek ere behartu zuela Japoniari hori egitera, eta hor bai, Brasil nagusi izan zen bigarren zatian, eta azken minutuan ere, asko sufrituta, Antxelotiren taldeak bi eta bateko garaipena lortu zuen, eta gustatu zitzaidan, Brasilen bereziki bigarren zatia, eta beti gora datorren talde bat ere iruditzen zait, ez dakit favoritoen artean salkatu genezakeen, baina gustatzen zait Antxelotiren Brasil, eta bere aurkaria Norvegia izango da. Norvegiak bi eta bat egin dituzuen bolikosta. Nik zertxoet gehiago espero nuen bolikostarengan. Egia da, bueno, partida nahiko ona egin zuela eta Norvegiako atezainare fin ibili zela. Baina hemen emaitzek balio dute eta bi eta bat irabazi zuen Norvegiak. Beraz, final zortzirenetan Brasil eta Norvegiaren arteko partida izango dugu, bihar, igandean. Bai, beste partida oso interesgarri bat. Norvegia oso mundial ona egiten ari da, egia da, multzotako hirugarren partidan, bigarren edo lehenengo gelitzea ikusi zen entrantzaileari berren izan zitzaiola eta bigarren taldearekin atera zen, Frantziaren kontra, eta galdu den zuen, baina bai, horrekoan, bueno, Bolikostarek akaso bukaeran egindako huts batek atzekaldean ez, jalaneko horiek ez dizkizu barkatzen eta azkenean bat eta bi galdu zuen. Egia da ikusi da Bolikostak ere, bueno, badukala belaunaldi txukun bat orain, jokari Mhm. honekin, Diaio, Guaji, Diomande eta, baina, bueno, hurrengo txapelketarako utzi beharko dugu, edo Afrikako koparako, ze honen kalean gelitu da, baina, bai, nik ere akaso zehose gehiago espero nuen, baina, bueno, jokariak badituela ikusi da, baina eskotan ere, ez dakit, talde lan hori edo faltako zaie, eta baina nik uste hori Bolikostak zer esan emango duela Afrikan eta datozen urteetan. Eta Norvegia, bueno, aipatutakoa aurrean daukan talde puskak, asko ematen dio, ikusi beharko da orain Brasilen kontra zer Bai. egiteko gai den, batez aurkaldea eta baita ere atzekaldea. Ze Brasilen aldetik, esan duzuna, bigarren zati oso ona eginda, Brasil oso sendo, atzekaldean oso sendoa den Brasil bat, eta gero aurrean, bueno, beti eskatu zaio Viniciusi, ez, Real Madriden ematen duen maila Brasilen akosa ez duela ematen, eta iruditzen zait mundial hontan aurrera pauso bat eman duela, Mhm. Brasileko izarra izaten ari da duda izpirik gabe, eta Bai. golak egin, jokoa sortu, eta denetarek egiten ari da, beraz, Vinicius sekulako mundiala egiten ari da, eta bueno, akaso ere, nik Brasil-Brasileako favoritotzat emango nuke, baina alde handirik gabe, beraz, beste partido polibeta izango dugu final amaseirenetan, Mhm. Brasil eta Norvegia, eta bai, bihar esan duzu jokatzen dela, ezta? Hori da, bihar gaueko 10etan jokatuko da final zortzirenetako partida hau.
Eta final hamaseirenetan, Brasilen eta Norvegiaren aurkaria izango den taldea ondoren final laurdenetan, Mexiko eta Ingalaterra izango dira. Mexikoren kasuan, niri ustez munduko kopa honetako ezustekorik handienetako bat izaten ari da, Javier Agirreren selekzioa, ematen ari den mailagatik, itxuragatik, partidak nola kontrolatzen dituen. Kasu honetan, niretzat atxeka izan den Ekuadorren aurka 2-huts irabazi zuen, lehen zati zoragarria egin zuten Javier Agirreren mutilek, goitik bera kontrolatu zuten partida, eta guztiz merezita, 2-huts gainditu zuten Ekuador, eta aldiz, haien aurkaria, Ingalaterra izango da. Ingalaterrak asko sufrituta irabazi zuen Kongoren aurka, Kongok oso partida txukuna egin zuen, eta bereziki partidako lehen minutu horretan horietan kontrolpean eduki zuen partida, Ingalaterrak ez zekien zer egin edo nola egin, baina bigarren zatian Harry Kane izeneko jokalari bat azaldu zen, jokalari puska, eta azkenean 2-bat gainditu zuen Ingalaterrak Kongo, eta esan bezala, final zortzirenetan Mexiko eta Ingalaterraren arteko partida interesgarria izango dugu. Kasu honetan, polemika pixka bat ez dakit, baina asko hitz egiten ari da altituderaren inguruan, badakigu Mexikoko hiria 2100 metroko altitudetik gora kokatzen den hiria dela, eta bereziki kirolari dagokionez, eta edozein partida jokatzeko altitudeak garrantzia asko izaten duela, hor badakigu Boliviak beti erabiltzen duen trikimailu bat izan ohi dela altitudea, eta sailkapen faseetan ere, Hego Amerikako aurkarien aurka jokatzerakoan, Bolivian jokatzea oso oso zaila izan ohi dela, 3000 metro baino gehiagora kokatzen den hiri batean, eta datu bezala, Ingalaterran dagoen mendirik altuena zein den begiratu dut, eta 900 eta 78 metro soilik dituen eskafel pike da. Beraz, hortxe, ziur aski gehiegi pixkat sufritu beharko du Mexikoren aurka Ingalaterrak, alde batetik altitudeari dagokionez, ez delako samurra izango, baina bestetik Javier Agirreren taldea erakusten ari den maila oso oso altua izaten ari delako. Beraz, hortxe, final zortzirenetan Mexiko eta Ingalaterra, hor pronostikorik bai, Jose Mari? Bueno, azaldu da, bai, ez, akaso ingelesak beldur pixi batekin, ez, zuk esan zu, altueraren, altueraren, kontuarekin, eta gero egia da ere, bueno, Mexikok 2013tik ez du galdu Azteca estadioan, Ara. horre badaude, ez, datu honak, baina, bueno, esaten dute ere, horietatikan arerio gogorrena Portugal izan dela, aurten jokatutako lagun arteko batean utxean berdindu baitute, eta gero ere, bueno, Hondurasen kontra behin berdindu zuen, Estatu Batuen kontra beste behin, 2017an, Kanada, Costa Rica, eta Jamaika, eta aurten Portugal horien kontra berdindu egin du, baina hurrengo beste partio guztiak irabazi egin ditu. Beraz, bueno, esaten Mexiko oso sendo dabil Azteca estadioan, baina hori esaten zaio, ez duela arerio gogorren kontra joatu, eta ez dakit zuk badakizun, Ingalaterrak noiz jokatu zuen, azken aldiz, Azteca estadioan. Azteca estadioan, ziur aski 86 urteko munduko kopan izan daiteke. Hala da, 1986ko munduko kopako final laurdenetan, Argentinaren kontra, eta denok dakigu, ze pasatzen, partidu hortan, ezta? Bai, Bai, galdu bai. Ingalaterrak beraz ez du oroitzapen oso onik izango. Nik pentsatzen dut sufrituko duela, asko Thomas Bai, Tuchelen taldeak, Kongoren aurka ere asko sufritu zuen, eta Mexiko eta Kongoren artean gaur egun behintzat erakusten ari den maila ikusitak Mexiko talde indartsuagoa dela iruditzen zait, eta oroitzapenak, altitudea eta Mexikoren maila ikusita oso oso partida interesgarria eta sufrituko du, ziur, Thomas Tuchelen taldeak. bai, beraz hori, 86an gertatu zen antzekorik ez zaien pasatzen inglesei, bestela ezkin pasako dute, eta baina bai, nik ere uste dut sufrituko duela, eta jokatu beharko da, beraz Mexiko etxean jokatzen du, eta nik uste inglesek ez dutela oso errexi aukiko, eta jarrikenek akaso bere egun auki beharko duela beste behin. Mhm.
Azken orduetan jokatu diren partidak errepasatuta, final zortzirenetan gertatutako guztia, parkatu, final hamaseirenetan gertatutako guztia errepasatuko dugu. Hau ez usteko galanta izan da, okerrez banago Jose Mari, zuk partida pixka bat ikusteko aukera izan duzu, ni loseko nengoen eta gaur goizean emaitzak begiratu ditudanean ikaragarrizko ez ustekoa iruditu zait. Munduko kopako ezustekorik handiena izan zitekeen emaitza kontrakoa balitz bukaeran, baina asko sufrituta munduko txapelduena den Argentinak 3-2 gain ditu du lurmutur berdea, Cabo Verde, luzapenean. Jose Mari, ez dakit partida pixka bat ikusteko aukera izan duzun, baina harrigarria iruditzen zait eta ikaragarrizkoa, oso meritu handikoa Cabo Verde egin duen munduko kopa hau. Bai, zehose ikusi dut, eta, bueno, egia da lehenengo zatian akaso Argentina nahiko errex ibili dela, akaso ere konfiatu egin dira, ez? Messiren beste sekulako gol batek aurreratu ditu, Messirena, bueno, ja, hitzak soberan daude, sekulako jokari buska, 28 urterekin egiten ari dena. Bai. Baina, gero bai, bigarren zatia hasi eta nahiko goiz, Cabo Verdek berdindu du, Argentina gero nahi eta ezin, eta azkenean luzapena jondina, luzapena hasi eta berehala Lautarok golo sartu du, erbazirudien bukatuko zera dana, baina gero, 103 minutuan López Cabralek ezkerren hegaldetik barrua sartu eta sekulako jaurtik eta egin du eskuadrara, armaietaraino igo da gola ospatzera, ero moduan, etzen gutxiagorako, egia esan, eta gero azkenean 111 minutuan, Borgesek bere atean sartu du, eta pena hundiarekin, Cabo Verdek amore eman behar izan du, baina egia esan sekulako meritua beraien lehen mundiala eta egin duten papera, ez? Espainiaren kontra berdin du, Uruguayen kontra berdin du, Argentinaren kontra luzapenena, joan eta luzapenean galdu, Saudi Arabiaren kontra berdin du, beraz, laro eta ditutan, lau partida berdin du dituzte. Eta bueno, Mhm. meritu daukana, Argentinen kontra galtzen hasita, eta beraien jokua ikusita akaso jendeak ez zuen espertia hau espero, baina, bueno, aurrera pauso dute, eta partidei buelta ematea lortu, kero azkenean, ba, hor gelitu dira, itxasertzean, baina ezin izan dute sorpresa guztiz eman, baina egia esan meritu handiko mundiala, Cabo Verderena. Eta bai, nire ustez, aipatu ditugun azken mitaldeak mundialeko sorpresa politenak izan dira. Bai Cabo Verde eta bai Kongoko Errepublika Demokratikoa. Mhm. Oraindik asko falta da munduko kopa hau amaitzeko eta ziurreski historia eta ezusteko gehiago izango ditugu, baina ziur nago hemendik urte batzuetara ere 2026 urteko munduko kopa gogoratzen dugunean, Cabo Verde izango dela historia nagusietako bat, ikaragarrizko balentria egin baitute, beraz hemendik ere zorionak eta bejon deiela ez, Kabordeko jokalari eta zale guztiei, badakigu gainera sorpilan entzule asko ditugula, Cabo Verde aldetik datozenak, beraz, hortxe, aipamena, eta Argentinaren kasuan, final zortzirenetan, Egipto izango du aurkari moduan, final zortzirenetara pasa den bigarren talde Afrikarra, Marokoren ostean, naiz eta Egiptok asko sufritu behar izan duen Australiaren aurka, bana amaitu zen partidan, luzapenean etzen golik izan, eta azkenean penaltietan pasa dira Egiptoarrak. Bai, Egipto ere nahiko mundialona egiten ari dela esango nuke, baina bai partida honetan sufritu du. Australiak ere, duintasunez zer hori da esango nuke mundialean, akaso inorketzuen bere porretan, baina, hurrengo fasea pasatzen lortu du. Eta, hemen partida honetan deigarriena ez, eunda hogei garren minutuan, eunda emeretzian, Australiako entrenatzaileak, atezaina, bitch kendu duela, Matthew Ryan ateratzeko penaltitara, Levanteko atezaina den, eta Realeko atezain oia den atezain ateratzeko penaltietara. Gogoratzen dut 2004ko mundialean herberetan Luis Van Gaal zegoen okerrez banago. Azken minutuan Zilesen kendu zuela Tim Krul ateratzeko, eta ondo atera zitzaion, gero hurrengo fasean berriro itxi ziren penaltitara, baina Bai. aldaketarik gabe zegoen, eta ezin izan zuen berriro egin, eta kalean gelditu zen. Baina honetan, entrenatzaile australiarrak Ryan atera du, eta lau penaltitik, bat bere ere, ez du asmatu. Australia, kalean gelitu da penaltietan. Bai, niri ere, final amaseirenetara iristea nahiko berri hona egiten zait Australiarentzat, asko lehiatu da, eta oso ondo lehiatu da Egiptoren aurka.
baina penaltietan gehiago asmatu ezean ezinezkoa da hurrengo fasean egotea, beraz, Egipto izango da Argentinaren aurkaria, eta azken kanporaketa Suitza eta Kolonbiaren artekoa izango da. Suitzak 2-huts gainditu zuen Algeria, nik hemen ere zertxoet gehiago espero nuen Algeriaren Mm. kasuan, baina, bueno, Suitzarrak beti gora datoz, lehen jardunaldian, Julen Lopetegiren Katarren aurka ezin izan zuten garaipena lortu, hor ez usteko handi bat izan zuten, baina Mantzanbi eta Bolorekin oso oso fin dabil talde Suitzarra, eta aldiz Kolonbiak 1-huts gainditu du Gana, gaur azken ordu txikitan jokatu den partida horretan, eta Kolonbia kontuan hartzeko selekzioa da, oso selekzio sendoa, irakurri duenaren arabera 1-huts ipini da aurretik, eta ez du bat ere sufritu Ganaren aurka, beraz, bueno, ikusteke ze gertatuko den final zortzirenetan, baina final laurdenetan Argentina eta Kolonbiaren arteko partida bat izatea, bereziki polita litzateke, gainera kontuan izan behar da Kolonbiako hautatzailea Nestor Lorenzo Argentinarra dela, eta irakurri genuenaren arabera, inoiz ez du bere selekzioa eta bere herrialdea kanporatu, beste selekzio bat entrenatzen ari den pertsona batek, hau da, kasu honetan, Nestor Lorenzo Argentinarra Kolonbiarekin izango litzateke, Argentinaren aurka, eta inoiz ez du kanporatu bere nazionalitateko edo eta bere herrialdea, beste talde bat entrenatu ez dakit oso ondo azaldu nahi zen, baina kasu honetan Bai, bai, bai. Portugal eta Espainiaren artean ere Roberto Martínez Portugal entrenatzen ari da, ez dakit beraz zehazki jeitakoa da agian katalana sentitzen da, baina Espainiarra sentituko balitz, beste selekzio bat entrenatzen Espainia kanporatu dezake, eta hori inoiz gertatu munduko kopa batean, baina Mhm. esan bezala, Suitza eta Kolombia final zortzirenetan, Suitza sendo, baina baita Kolonbiare. Beraz, hau ere, kanporaketa interesgarria. Bai, niri egia esan asko gustatzen ari zaizkiten bi talde izaten ari dira. Biak modu desberdinean, kaso, bano, Kolombiaren futbola akaso ikusteko edo politagoa ere, atzo naiz eta bat eta utz bakarrik zizion kanari gehiago izan zen. Baina bai, oso futbola usarta, polita eta jokatzekoa, eta bueno, eta Suitzak ikusi du, Suitzak ere badauka taldea, oso talde sendoa dauka, Manzanbi gaztea atera da orain. Bueno, Suitzan titular jokatzen hasi da, ikusten ari da oso jokari bana dela eta edozein Mhm. taldek milioi asko eskatuko dituela uda hontan ziurrenik. Bai. Eta oso partido irekia espero dut, eta akaso parekatuenetako bat iruditzen zait, baina, bueno, akaso Kolombia, bueno, favoritismo pixka bat baduka, eta hurrengo fasean Argentinako eta jokatuko luke, baina, bueno, nik uste ere Suitzarrek ez dutela azken hitza esan, beraz, ere oso partida polita ikusiko dugu. Errepasatu ditugu. Final amaseirenetan izan diren partida guztiak, final zortzirenetan izango ditugunak ere aipatu ditugu. Gogoratu, gaur bertan hasiko direla final zortzirenak, honek ez du etenik, eta Jose Mari, gu ere itzuliko gara, urrengo saioan, ez dakit zehazki final zortzirenak amaitzen direnean, edo eta final erdiak jokatu aurretik itzuliko garen urrengo saioarekin. Baina ni oso gustura geratzen ari naiz gaur, bueno, aurtengo munduko kopa honekin, eta esan bezala, final zortzirenetan oso oso kanporak eta interesgarriak ditugu, beraz, honekin ere gozatzera, ez da? Bai, ikusi beharko da ere entrenatzaileekin ze gertatzen den, ze hori azkeneko datu bezala, esan nahi dut, mundialak, entrenatzaileak kaleratzeko edo behin dimisio orkesteko txapelketa edera direla, ze horrengoz, Ekuador, Uruguai, Herbehereak, Txekiar Republika, Tunisia, Hego Korea, Hego Afrika eta Alemaniako hautatzaileak, eta baten bat ez dakit azten zaiten, kalera edo bere dimisio orkestu dute. Beraz, egia esan mundiala entrenatzaileak lanik gabe uzteko txapelketa aproposa da. Ziur aski azken kanporak eta hauek amaitzen direnean ere, dimisioren bat gehiago izango dugu, ea Luis de la Fuente bezalako entrenatzaileek ere dimisioa aurkezten duten, eta horixe, hurrengo saioan errepasatuko dugu gertatzen den guztia, eta bitartean, Jose Mari, izan egun oso onak, gozatu udaz, eta horixe, hurrengoan gehiago eta ez dakit hobeto. Bai, ziur baietz, gehiago gobeto, eta bueno, gozatu gaur hasiko diren final laurdenetaz, final zortzirenetaz, barkatu, eta oraindik mundial erdia, baina pixkat gutxo balitzen zaigu, baina oso partida politak, eta interesgarriak, eta bueno,
gozatu partidaz, ez sufritu asko beroarekin, eta bakizu, ur askoetan. Horixe, hortxe azken gomendioa, beraz, ongi esanak gogoan hartu eta gaizki esanak barkatu. Hurren arte! Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari futbolaren munduan kontu zaru gari ez gara jarda ezagun bertain jokalari